Festen 5. eguna dugu gaurkoa, eta orain artekoaren balorazio egiteko gurekin dugu Juan Carlos Izagirre, Donostiako alkatea. Bueno, Juan Carlos, zer muzti joaz festak oraingoz? Festak ondo, gertatzen da, ez behar bat eduki nula festak hasi aurretik, Iltzalako Donostiar gazte bat lau egunenago, eta gaina gaur jakin dugu, haren egun erori izan mutila ondartzan, hil egindala ere. Orduan, triste, alde batetiz, hori memorian ikuitugu bai ala bai, egun hauetan, baina beste aldetik lehen esan dudana, bizitza jarraitu iten du, eta festak ere jarraitu iten du, eta festaren balorazio egiteakoan egila da jendetza da bilela Donostian, sekula baino gehiago, eta ni uste partizipazioa ere sekula baino handiagoa dela. Orduan, alde hortatik balorazioa oso positiboa, naiz eta ez behar horiek horregon. Neurririk hartu duzu ez behar horiek ekiditeko? Hemen egiten da topa ofizial bat, eta topa ofiziala ez dugu egin, nola baite, etxan tokatzen egitea. Baina bai alare nahi izan degula, hemen lan egiten dutenei eta gutxinez mokau bat eta trago bat eskaini, ze azken finean berai esker egiten dira horlako festak, eta hori bai egin degula. Baina topa ofiziala bertan bera utzi dugu bai. Parte hartzarena azpimarratzen zenuen, zuek hori azpimarratu duzu ez, hain zuzen ere aurtengo aste nagusia, inoiz eginen parte hartzaileena izan dela. Ni uste gazteak geho eta aportazio gehiago ekartzen dituztela, eta baita jai batzordez berdinetakoek. Eta gero, piratak hor daude, ez da ulertzen aste nagusia piratari gabe, eta zorionak denei, beha aportazioengatik eta piratei. Eta nik uste beti izan dut, aste nagusia badakala formato bat nahiko berezia, nahiko itxila alde batetik, ze turistak asko ditugu hemen eta beraientzako ere gauza asko inberdia, baina geho eta parte hartzeagoa diela garbi dago. Kanpotik datostenak ere geho eta parte gehiago hartzen dutenak, eta geho bertakoak ere bai. Eta nik uste parte hartzeko ezinbestekoa dela ere antolaketan parte hartzea. Bai ofizialean, aportazioak eginez, edo bai egiten duten bezala bere kabuz eta pixka konpaginatuz dagoen guztia. Aurtengo egitaraua osatzeko gaina hiritarren iradokizun horiek aintzat hartu dituzue eta hainbat elkartekin ere egontzate elkarlanean, ezta? Bai, aurretik egin da lan hori, eta nik beti esate dut bai festak antolatzeko garaian edo bai ozen gauza egiteakoan zure herrian o zure hirian, oso importantea dela antolaketetan parte hartzea. Eta nik uste hori gota zabaldutagoa dagoela, hori nutriziona da, eta hori bultzatzen jarraituko dugu urrungo urtetan. Abordaia orain dela 2 egun ospatu zen, orain dela gutxi arte programazio ofizialetik kanpo egon den ekimen bat da, baina gaur arte, orain artean bada ekintza garrantzitsuenetako bat, ez? Aste nagusiaren barruan, herriaren gandik sortutako ekimen bat gainera. Bai, horre demostratzen du herritarretatik etortzen diren ekintzak ere askotan bihurtzen diala ikurra inkluso, ez? Eta nik uste aurreko legislaturan ja sartu zuten programa ofizialean, gu mantendu indegu noski, eta lehen esan dut, abordaia gabe eta piratari gabe ez da ulertzen gaur egun aste nagusia. Eta gauza bada, programa ofizialean jartzen dien gauzak, baina gau daude, hortik kanpo ere, hainbat eta hainbat gauza daudela, eta horrek beste kolore bat, kolore anitza gaina ematen dio hiriari, eta nik uste zoriontzeko alegina dela bai beraiek egiten dutena, eta bai ere programa ofiziala lortzeko, hemengo langile guztiak, udaletxekoak, eta voluntarioak, azken finean aurten gainean nik uste errekonozimentu ofizial bat egin zaie beak eman zutelako kainoaka, beak kantatu zutelako Artillero dale fuego abestia hasieran. Eta, bai batzuk bai besteak, ni uste beharrezkoa diela horlako festa batzuk osatzeko. Parte hartu alduzu inoiz abordaian? Justu elkatetza hartu baino lehenu aurreko urtean hartu nun parte, eta esperientzi zoragarria. Eta orain zailagoa da parte hartzea. Barajatzen egia, baina zailagoa da. Baina nik uste ez dela alkatea parte hartzen duen edo ez, baizik eta herritarrak parte hartzea. Eta herritarrek parte hartzen dute garbi dago. Eta gainean nik uste, zoriondu behar diala, zati geho eta hobeto egiten dute. Ze hasierako urteak importantenak agian, ze hasierako espadaude ez etortzen urrungoak. Baina ikusita haiek eta ikusita goingua, nik uste, bai segurtasun aldetik eta bai antolaketa aldetik asko hobetu dela. Eta gainea donostiar guztik eta ze donostiarak, nik uste Euskal Herritar guztik eta turistak eta
barneratu dutela dala Aste Nagusiko ikur nagusienetako bat. Zer harreman duzue piratekin? Ona, pirata beti peligrosoa dira, osea, kontu ziluaga dago. Auskalo zeiten dizuen, baina saiatzen gea, nahiz eta piratak izan, harremana ona ukitzea, nik uste eragile guztiekin euki beharrela harremana hiri batian, herri batian, eta piratak ere bepixua dute, eta Aste Nagusian handia benetan, eta euki obligatuta gaude harremana ona ukitzea. Aste Nagusiko beste klasiko bat, su artifizialak. Aurten gainera 50. urteurrena. Bai, ez dia ulertzen gaur egun piratari gabe su artifizialak, digo barkatu Aste Nagusia, baina desde luego Aste Nagusia su artifizialik gabe ere ez da ulertzen. Eta aurten 50. edizioa, eta nik uste benetan esfortzu bat egiten nahi diela etortzen dian guztik parte hartzea, 50 urte garren hori maila oso altuan usteko. Kalitate maila oso altua ikusten ari gea, zaila izango dute, epaimaikoek erabakitzeko zein den irabazle, baina nik uste baietz, jende izugarria mugitzen du, nik uste momentu oso polita izaten dela hirian, eta mantendu beharrekoa bai edo bai, hau ere. Eskaintza zabal honen aurrean, ez dakit, suposatzen dugu ezingo zarela toki guztietan egon. Nola da alkatearen egun bat, Aste Nagusian? Bueno, lana egiten du. Zergatik alkateak festa giroan bestelako lana egin behar izaten du, lana asko gainea, baina egia da tarte batzuk gatatzen diela festa gozatzeko ere. Eta festa gozatzeko horretan, badaude akto ofizial batzuk edo, joan beharrekoak derrigorrez, eta jutega eta gustora juten gea, eta gero saiatzea tartetxo bat eukitzen, zu ere, buelta bat eman, eta, familiakin, lagunekin edo disfrutatzeko. Eta gero aldezunia, tartetxo bat deskantzatzeko. Ze gehiago eta gehiago eskertzezu deskantzatu ahal izatea horrelako egun neketsuak izaten dienean. Ekintza gogokorik edo baduzu? Asko, nik uste beti izaten dute, Aste Nagusian eta beste festetan ere importantena dela kalian egotea. Ze horrelako eskaintza dagoenean kalian egonda beti aurkituko zu zehozer zure gustokoa. Ni euskal kultura eta pixka aipatuko nahi nituzke. Nik uste bertsolaiak, antzerki euskeraz eta sekulanta baino gehiago daudela hiri honetan, eta hori notiziona dela. Herri kirolak hor daude, kirolak mota guztietakoak ere bai, zu artifizialak ikusi behar dira, kontzertuak jute geha, dan eta ez imposible da jutea, eskaintza zabala eta ondila da. Baina, muitzen naiz, eta gero esan dudana, ni uste, txosna batea, o taberna batea junta, trago bat egin, eta dantza pixkat egin. Hori ere festa dela, ez dago inongo egitarauan, baina hor ere oso ondo pasatzen duzu. Mi esker, Juan Carlos Izagirre Donostiako alkatea gurean izateagatik, eta ondo pasa festak. Zuei eta zuek disfrutatu. Zuek lan hain beharko ezue, baina tartetxoen bat izango ezue disfrutatzeko noski. Tartetxoen bat hartuko dugu. Mila esker. Zuei, gero arte. Urtero, jaien erdialdean, udaletxean ospatzen den brindisa, aurten ez da ofiziala izan, azken egunetan eman diren ezbeharrak direla medio. Hala ere, 11-etakoa ospatu eginda udaletxean. Shady
Skip